Gaur, Odeiren urte betetzea da. Eta zenbat urte bete ditu? 2 urte bete ditu. Odei, abestuko dizu zoriona zuri? Bai, denak fuerte, fuerte, bale? Teo. Venga, Odei, egin putz. Putz? Egin putz? Txalo beroa! Jakilo zorion dizu eskaintzen beste urte berri bat duzulako aste baietz asmatu zenbat dituzu betetzen haitik ez ditugu txaloka zenbatzen bi txalo, bat eta bi oso ondo egin berriro putz, Odei putz, putz fuerte, fuerte, Odei egin, Teo, zurea ja pasatu da venga, Maiderre lagunduko izu bat, bi eta hiru ondo